Hemen orain ikusiko dugu nola keari eta suari volumena adierazteko nola koloreak edo testura jarri. Plano bat egingo dugu eta kuboa izango da kea eta suaren sortzailea. Oso modu erresean egiten da, baina gauza batzuk buruz ikasi behar dira edo apuntatuta eduki. 3 leiho sortuko ditugu, beko eskuinaldean renderizazio leihoa izango da eta azken emaitza hor ikusiko da, publikatzeko balio duen emaitza. Ezkerrean, solidoan, emaitzak edo kea eta sua ondo ikusten dira, baino lanerako eremua da. Eskuinean funtzionatu behar du, renderizazio leihoan. Eta goian, Blenderren berriak direnentzat ez ezagunak diren nodoen eremua jarriko dugu. Oso emaitza onak lortzen dira eta nodoak erabiltzen ikasteko egin behar da praktika ugaritu edo gauzak apuntatu. Kubo aukeratu eta espazio teklari eman da funtzioen aukera ditut eta Quick Smoke idatzita aukeratu eta ia kuboa kearen sortzaile bihurtu dugu. Renderizazio leihoan ikusten da emaitza, baina keak ez dauka materialik. Behin materiala jartzen diogunean edo kolorea gauza okertzen hasiko zaigu eta zuzenduko dugu berehala. Kearen domeinua alda dezakegu, handitu txikitu kearen funtzionamendu eremuaren arabera. Nodoak atatzeko Shift A tekla zapaldu behar da eta zerrendak atatzen zaizkigu. Materialak sartzen hasten garenean domeinuaren forma beltzez jarri zaigu eta ez dugu kea ikusten. Jatorriz bi nodo ditugu, hoiek kendu eta berriak erantzi behar ditugu. Ezabatuko dugu lehenengoa eta hastu baino lehen Cycles renderren Cycles inglesez hor jarriko gara eta gehituko ditugu bi nodo shader modukoak. Volumena sortzeko balio duten bi nodo. Bi nodo hauek nahastutzeko mix shader bat gehituko diogu. Honek nahastutzeko balio du nodo honek, baina emaitza oraindik ez dugu aldatu. Gehitu behar diogu nodo berri bat, input modukoa, eta ezaugarria adieraziko du, edo baldintza. Kasu honetan idatzi behar dugu izki txikiz inglesez dentsitatea, density. Eta faktorea banatuko dugu hurrengo bi volumen nodoetan.
Hau izango litzake eskema, baina azken nodoa jatorrizkoa kendu behar dugu eta volumena neurtuko duen output moduko nodoa gehitu. Shift A teklekin nodoan aukera daukagu eta volumena daukan nodoa jarrita lortu dugu keak forma naturala izatea. Azkenengo fiziken parametrotan daukagu bakoitzaren ze fizika aplikatuta dagoen. Kasu honetan smoke. Orduan, kearena egiten dugunean, hemen aldatu behar dugu kea izatetik sua eta kea izatera. Orain, suaren nodoak jarriko ditugu, eta baldintza edo ezaugarria ingelesez flame idatziko dugu, sugarra edo adierazten duna. Gero beste nodo bagehituko dugu dela kolore nazketa egiten duna, converter moduko nodoa da. Color ramp izena du eta hor degradazio kolore nazketa nahi ainakoa egin daiteke. Beste shader bat gehituko dugu, goiko kearen eta suaren kolorea material berdinean egiteko. Kolorea gehitu daitezke nahi aina, plus ikurari eman, eta koloren artean nahi duguna aukeratu ezakegu eta nahi adina nahastu. Baina hori ez da nahiko izango, nahastuko ditugu goikoak eta bekoak shaderrekin, baina sua ez da ikusten. Sua ikusteko azken nodoa falta da, eta da argia egiten duen nodoa. Shift A teklari zapalduta, zerrendatik aukeratu behar dugu shader moduko emission nodoa. Eta ia suaren kolorea ikusten da. Nahi badugu kuboa suaren sortzailea desagertarazi, egin behar dugu propietatera joan, cycle setting edo cycles zen parametrotan kamera kentzen badugu kuboa ez da ikusiko.